Bueno, lehen da biziz eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari, gonbidapenagatik, eta zorionak, holako saioa egiteagatik, ezta? Nik uste dut merezi duela eta gainera udali begira oso importantea dela. Hombre, gaurko saioan niretzat, berezia da, bi gauzengatik. Alde batetik, gaur goizean, beste izlari batekin konpartitzen dut saioa, eta kasu honetan, bai Begoña, bai Kim, miresten ditut. Baita ere Igor eta Eba, badakite gero parte hartuko dute, ezta? Eta gainera eske haiengandik asko ikasi dut, eta azpimarratu nahi dut, eta horrezegatik niretzat berezia da, ezta? Eta beste alde batetik, nire laneko bizitza, momentu honetan aldaketa izugarria egiten ari naiz, ezta? Ni daramatzat 25 urte partaidetza eta ekintza komunitarioan lan egiten, eta, privilegio bat izan da, oso pozik asko ikasi dut, eta, momentu honetan ere jatorrira bueltatuko naiz kulturaren bidez, partaidetza eta ekintza komunitario egin daiteke eta pilo bat, gainera, ezta? Baina, espresiki ez dakit denbora luzea, gainera nire lan taldea utzi dut, eta, niretzat horrezegatik berezia da, ezta? Eta, ni saiatu naiz, asko gustatxo, Begoña ezagutzen dut aspalditik, eta Gasteizen asko lan egin dugu berarekin, eta Kimekin baita ere. Eta, ni azken finean hemen ekartzen dut batez ere nire esperientzia, ezta? Kargoetan eta podeson udal batean, Gasteizko udaletxean, eta horrezegatik, partaidetza kudeaketa publikoan, bai helburuak dira Mikelek komentatu dituena, baina, saiatuko naiz, agertu dira Begoñak eta Kimek esan dituzte konzeptu batzuk, ni bueltatuko naiz eta saiatuko naiz hori teorikoki argi usteko, eta gero aber nola pasatzen da udaletxe batean, teoriatik praktikara. Askotan teoria hemen denok ikusten duzu ez da dituzu aurpegiak, eta hola bai, teoria ondo daki, baina gero praktikan gauza eta partaidetza arloan komplikatzen da eta pilo bat, ezta? Orduan, gauza batzuk, ni beti esaten dut perogrullo, o sea, son como de perogrullo, baina askotan, ez dakit, merezi du esatea, porque las cosas de perogrullo son las que se nos suelen olvidar más fácil, ¿no? Orduan, lehenengo ideia, partaidetza herritarren eskubidea da. Eta botere publikoen bete beharra, obligazioa. Bi aurpegi dira txanpon batean, ezta? Herritarren eskubidea eta botere publikoan bete beharra. Eta hor ditugu, ez dakit lege batzuk, bai estatu mailan, bai ez dakit komunitate mailan, konstituzioan, eta gainera behitu zer esaten den, botere publikoan dagokie, herritar guztien parte hartzea, erraztea, bai bizitza politikoan, baita ekonomia, kultura eta gizarte bizitzan ere, Gero daukagu lile, edo toki araubidearen oinarrien legea, baita ere, barkatu, hori da Euskadiko toki erandei buruzko legearen, gainera lilen asko garatzen da, 14 artikulu ditugu partaidetza bultzatzeko, baina importantea da, zinegotzi eta politiko nire bizitzan, eta politiko guztiekin askotan ematen du, es como una concesión que hacemos, ¿no? Parte hartzeko. Ez da funtsezkoa, herritarren eskubidea, eta da zure obligazioa hori bultzatzea.
bale? Lehenengo ideia. Baina partaidetza beharra ere bada momentu honetan, eta Kimek komentatu du. Gizarte konplexatasunaren aurrean, momentu honetan, los famosos wicked problems, ¿no? Problemas malditos. Krisi klimatikoa, gainera, esperimentatu ditugu, ez da, krisi klimatikoa, pandemia, eskola porrota, indarkeria matxista, ez dute dire simplerik, ez da. Kimek komentatu duena beste wicked problem, ¿no? Ez da, con el racismo inmobiliario, ez da. Orduan, ez dute irtenbide simplerik. Entonces, behar ditugu, hori, inteligentzia kolektiba eta behar dugu partaidetza, holako arazoak aurrera ematea, ez da? Profesional eta perspektiba anistasuna beharrezkoa da. Ez dakit, erantzunak bilatzeko, ez da? Orduan, partaidetza, eskubidea, bete beharra eta beharra ere bada gizarte honetan, momentu honetan eta konplexatasunaren aurrean, ez da? Eta partaidetza beharra ere bada interes eta ikuspuntu ezberdinak parekatzeko. Azken finean, komentatu du Kimek baita ere, ez da, la tirania del individualismo, ez da? Interes partikularretik, interes publikotara irekitzea. Hor dago koska, ez da? Horrezegatik beharra da baita ere partaidetza. Interes individualetatik publikoetara pasatzeko. Baina partaidetza beharra ere beda, Kimek komentatu du baita ere, erantzun berritzaileak emateko. Berrikuntza plurala da. Berak komentatu du, ez dakit, berrikuntza taldean sortzen da, ez individualki, ez da? Orduan, horrezegatik eta berak komentatu du eta argi dago, programa berriak, asmakuntza berriak, prozesu berriak aterako dira, hori partaidetzarekin lotuta, ez da? Eta niretzat importantena, partaidetza beharra ere bada, herritar konprometituak bere komunitatean sortzeko. Udalak ez dira El Corte Inglés. Guk lan egiten dugu herritarrekin, ez bezeroekin. Eta askotan, eta momentu batzutan, udal batzuetan, bakarrik dena enfokatu da zerbitzu emateko eta tratatzeko herritar bezero bezala, ez da? No se preocupe, para mañana lo tiene resuelto, tal, quejas, etc. Eta gure papera administrazio publikoan da herritarrak sortzea, herritar konprometituak bere komunitatean. Komunitatea, lehen komentatu du bai Begoñak eta bai Kimek, ez da? Azken finean, behar dugu komunitatea eta oso importantea da sentitzea komunitate batean gaudela, ez da? Eta hori da gure helburua, herritar konprometituak bere komunitatean sortzeko. Hori da, eta hori bakarrik lortuko dugu partaidetzarekin. Partaidetza sartzen baldin dugu gure kudeaketa publikoan. Bestela ez. Eta adibide baditugu, lehen komentatu dut, wicked problem, no? Eta ateratzen dira, baina, adibide batzuekin ja esperientzia daukagu. Eta gauza batzuk, gutxi gora bera ondo egin dira, ez da? Lehenengoz berdintasun politika, nik uste dut berdintasun politika izan zen lehenengo, badakizu, Beijingo konferentzia, 1985, mainstreaming terminoa hasi zen, zeharkakotasuna, ez da, transversalitate palabra hori, funtsezkoa zela berdintasun politikak garatzeko.
Eta hor izan zen jatorria, eta gero gauza bera hasi ginen egiten gazte politikekin, interkulturalitate politikoekin, eta baita ere inguru giroan, ezta? Eske gainera, partaidetzarik gabe, herritarrekin beharrezkoa da olako arazoak lantzea, haiekin eta bere beharrak kontutan hartu behar ditugu, ezta? Bestela, ezinezkoa da. Eta gainera, hemen lotzen dira bi gauza, kanpoko partaidetza eta barruko partaidetza. Ni beti esaten dut, partaidetza barruan, hasten da, barruan. Nik ez dut sinisten udal batean, partaidetza politikak mantentzen dituela, bere barruan ez badago kultura parte hartzaile bat. Si lo que tenemos son compartimentos estancos y casi no nos miramos entre departamentos y somos reinos de taifas, ezinezkoa da partaidetza politika egitea kanpoan. Ez dut sinisten, ¿vale? Orduan, la participación empieza dentro. Funtsezkoa da. Vale. Hori zen lehenengo ideia. Eskubidea, bete beharra, eta beharra ere bada, gauza hauen agatik. Hemen beste urrats bat. Eta, Kim zerbait esan du, honi buruz. Eta, ja hemen agertuko dira diagrama batzuk, beste lagun batean Fernando Pindado ezagutzen duzue, uste dut, eta, berarekin askotan lan egin dut, eta bion artean baita ere prestatu genuen ikastaro bat, eta horrexegatik, diagrama batzuk eta hola, konpartitzen dugu. Baina, ideia parte hartze maila ezberdinak daude. Hitz egiten dugu partaidetza, baina Kimek esan duen bezala. Zer da partaidetza? Partaidetza maila ezberdinak ditugu. Eta, triangulo honetan ezberdintzeko, eta komenigarria da ezberdintzea. Gauza bada, berdez egoten da, participación cívica. Zer da participación cívica? Partaidetza zibikoa erabiltzaile gisa parte hartzea. Daukagu zerbitzu publiko batzuk, eta nik erabiltzen ditu zerbitzuak. Baina da, kasu honetan, partaidetza individuala. Azken finean, hor daukagu, queja, sugerencia, reclamación, eskaera, zerbitzu publikoa, udal askotan daukagu herritar posta, herritarrentzako posta, baina individuala da. Eta mai honetan, partaidetza, baina Kim esan duen bezala, oso individuala da. Y muchas peticiones individuales no construyen demanda colectiva. Hori argi utzi behar dugu. Hemen, asuntoa da, yo y los míos. Hemen fokoa dago ni eta nireak, ezta? Eta hor dago helburua, ezta? Gero badago beste partaidetza, eta da komunitate partaidetza. Eta hemen badago komunitate bat, badago taldea batzuk, badago agertzen dira harremanak pertsonen artean, komunitate batean parte hartzeko. Hemen gu eta gureak. Eta montatzen dugu harremanak proiektu konpartitu batekin, ezta? Hori da diferentzia. Orduan, beste maila bat da, ezta? Eta gero, hirugarrena izango da, eta Kimek nik uste dut ondo azpimarratu duela, partaidetza politikoa. Gai publikoetan parte hartzen duen herritarra. Eta askotan,
nahaste borraste egiten dute, pentsatzen dugu dena partaidetza dela, ezta? Y entonces, bueno, me parece que es lo mismo quejarme en el buzón ciudadano que formar parte de un órgano de participación. Eta oso ezberdina da. O sea, hori argi utzi behar dugu. Bueno, edo adibide, ¿no? Lo de los camellos, ¿no? Y ya como participa, como va mucha gente, le alquilamos camellos y eso también es participación. Orduan, nik uste dut kontzeptualki importantea da. Osea, erabiltzaile gisa badago partaidetza, baina partaidetza hori individuala da. Gero da, ja, komunitate batean parte hartzen duen ekintza komunitario, eta gero partaidetza politikoa. Eta partaidetza ja politikoa gai publikoetan partzean hartzen duen herritarra. Gainera behitu, RAE, nola definitzen da partaidetza politikoa herritarraren jarduera gai publikoetan bere iritziarekin, botoarekin, edo beste edozein modutara esku hartzen duenean. Horrezagatik ezberdintzea oso importantea da. Eta partaidetza politikoa hemen ideia batzuk azpimarratu nahi ditut. Importantea dela, zergatik, politika ez da politikarien monopolioa. Eta horrezegatik esan dukimek el modelo francés, ¿no? De tratar de llevar la democracia, es decir, si queremos democracia, argi utzi behar dugu, edozein herritarrek parte har dezake politikan eta oso importantea da. Gainera behitu, politikari versus idiota, Grecia klasikoan. Idiota hitza badakizu, que viene de idios es lo privado, lo propio, ¿no? Y la palabra idiota viene de aquellos que, en Grecia ya sabéis, que podían participar, todos aquellos que tenían más de 20 años, eran varones y mayores de 20 años y que eran libres. Esas eran esas tres condiciones, ¿no? Y aún así, aquel que no decidía no participar se le llamaba idiota, porque se preocupaba solo de lo privado y no de lo público, ¿no? Bueno, pues politikari versus idiota Grecia klasikoan hemen gauza bera, nik uste dut azpimarratu behar dugula oso importantea da politikan parte hartzea, ezta? Interesa duten elitek baitzeko arriskua, porque efectivamente badago arrisku bat, bakarrik elite batzuk baitzeko politika eta boterea eta erabakiak, ezta? Azken finean, herritarren parte hartzea, partaidetza sistema demokratikoaren funtsa da. Eta askotan, bueno, nik uste dut Begoñak esan du eta Kimek ere bai, azken finean, partaidetza markatzen da demokraziaren kalitatea. Nola egiten dugu eta gainera, bueno, kalitatez egiten baldin badugu baita ere. Azken finean, momentu honetan badakizu, Begoñak komentatu du baita ere, nik uste dut arazoa da deskonfiantza, ez dago konfiantzarik botere publikoekin, eta behar dugu politika herritartu. Behar dugu hori, es decir, ciudadanizar la política. Acercarla a la ciudadanía y no alejarla. Bestela, ezinezkoa da konfidantza bultzatzea edo indartzea. Orduan, bueno, bigarren ideia honetan, ezberdintzea, partaidetza individuala, zerbitzu publikoetan erabiltzen, partaidetza komunitarioa eta partaidetza politikoa, ezta? Gai publikoetan, eragina lortzeko, ezta? Bueno, eta hemen beste ideia bat. Eta, bueno, eskema hau, Fernando Pindado egindakoa da, baina niretzat eta nire talde lanean oso importantea izan da, azken urtetan, argitzeko nola landu behar dugu udal batean partaidetza eta sistema demokratikoa. Sistema demokratikoaren 3 dimentsioak.
eta 3 dimentsioak landu behar dugu, zaindu behar ditugu, azken finean engranaje funtzionatzeko. Eta zeintzuk dira dimentsioak? Pues hori, dimensión representativa, dimensión directa, dimensión dialógica o deliberativa, ezta? Baina, bueno, banan, ikusiko, bueno. Dimensio representativa edo ordezkagarria. Bueno, azken finean, hau argi dago, badugu, zinegotziak, hauteskunde sistemaren bidez, hautatutako ordezkari politikoak. Ordezkari politikoak dimensio horretan daude. Claro, dimensio honetan, zein dira arriskuak? Hemen arriskuak, ikusi dugu gainera, edo bizi dugu ustelkeria, eta herritarrengandik urruntzea baita ere, ezta? Eta zer egin behar dugu edo nola lan dezakegu udaletxe batean hori zaintzeko, indartzeko dimentsio hau? Bueno, publizitate aktiboa, es decir, gardentasuna, baina gardentasuna informazio argia eta errazarekin. Hori da gure arazorik handienetako bat. Osa, informazioa bait, baina argia. Eta erraza, normalean oso gutxi, ezta? Eta inkluso guk herritarra gara baita ere, eta jasotzen dugu, ez dakit, ogasuneko eskutitz bat etxean, eta azkenean, azten gara galdetzen, ¿qué es lo que tengo que hacer? ¿Tengo que pagar? ¿Me están diciendo que pague? ¿Que me devuelven? ¿Que no sé qué? Gure, ez dakit, hizkuntza administratiboa, nola... Bueno, oso importantea da. Gardentasuna hor azten da. Informazio argia eta erraza. Eta dimentsio ordezkagarria zaintzeko hori importantea da. Datu irekiak. Zakit, azken finean, datu, irekiak, gardentasuna, jendea ikusteko, zer egiten ari gara, nola egiten ari garen, eta bar. Kontuak ematea. Azken finean, ez dakit, konpromisu bat, legislatura plan bat, egin dugu, baina, hori, ez dakit, ebaluatu behar dugu. Ebaluazioa da beste arazo administrazio publikoetan. Askotan, ez dago adierazle, batzuk, ondo jarrita, ikusteko aber zer egin duguna ala ez, dena geratzen da hor, ez da, promesas, baina gero ez da ebaluatzen zer egin den ala ez. Ekintza politikoaren jarraipena eta kontrola, eta herritarren ekimena erraztea, baita ere. Hor daude antidotoak, ustelkeria eta urruntzea ez edukitzeko, ez da? Hau da dimentsio ordezkagarria. Eta dimentsio horretan, bestela ematen du, hauteskundeak egin ditugu eta kito, bakarrik ez. Baina holako gauzak importanteak dira, konfidantza indartzeko herritarrengan. Eta hor dago, palabra hau asko erabiltzen dugu, orain, gobernu irekia. Azken finean, zer da gobernu irekia? Gobernu irekia, 3 zutabe ditu, baina argi eta garbi utzi behar dugu. Gardentasuna, partaidetza eta lankidetza. Lankidetza barruan, udaleko barruan, gure organizazioaren barruan, eta kanpoan. Beste erakunde batzuekin, beste elkarteekin, herritarrekin. Orduan, hor daude, hori da gobernu irekia. Gobernu irekia ondo garatzen baldin badugu, printzipio hauekin, dimensio ordezkargarri hori zainduko dugu. Gero, beste dimentsio bat da zuzeneko dimentsioa. Zuzeneko dimentsioa, dimensión directa, da, bere botoaren bidez, herritarrek zuzenean erabakitzen dute,
eduki politiko duten gai buruz, hau da, ja ez dira ordezkariak aukeratzea ez diren gaiei buruz, beste gai batzuk, ezta? Badakigu oso gutxi egiten dela, oso gutxi erabiltzen dela, eta gainera oztopo pilo bat daukagu. Eta gainera, honekin ikuste dut aldatu behar dela legea, hori argi dago. Baina, naiz eta hori esan, nik uste dut gauzak egin ditzakegu. Eta importantea da, zuzeneko dimentsioa erabiltzea, naiz eta, ez dakik, gai batzuekin, indartzea oso importantea da azken finean, dimentsio hori baita ere garatzea. Baina, eta argi dago, bere karakteristikak izango dira esaera erabiltzailea, botoa askea, zuzena, sekretoa, eta sufragio unibertsala, edo kasu batzuetan sektoreka. Baina, arriskuak dimentsionetan. Arriskuak dira, banalizazioa, botere, boskatuko dugu eta horrela arazoa beste batzuk erabakiko dute, ezta? Irrazionaltasuna, azken finean, erabakitzen da botatzea gauza bat, agentenen ni pies ni cabeza, no? Edo kostu ekonomikoa, askotan importantea da, sinpletasuna, azken finean, bitarra bai ala ez, baina, eta non daude hor, ez da bai da, manipulazio emozionala, errazten du, es muy fácil el manipular emocionalmente una votación de estas, eta askotan konbertitzen dira erabilera plebiscitarioa, ¿no? Para ver, es decir, si le quitamos o le ponemos a los que están, ¿no? Porque nos hemos metido en un buen fregado. Orduan kontuz, honekin, antidotoak dira arau argiak. Erabakitzen baldin badugu legislatura batean holako bat egitea, arau argiak, eta oso argiak izan behar ditugu. Aldez aurreko eztabaida arrazoituta, es decir, oso importantea da eztabaida eta ez dakit, eta ikuspuntu guztiak mahai gainean jartzea. Proposamenaren eta bozketaren arteko denbora distantzia, ezta? Distantzia bat, hemen oso importante dira epeak, ezta? Udal batzuetan egin dituzte, holako araudi bat, kontsulten arau da, Gasteizen badugu, baina oraindik ez da egin inolako bozketa. Eta gero, erabilera mugak eta baldintzatzaileak oso importanteak dira, eta kanpoko kontrola baita ere, ezta? Orduan, nik uste dut merezi duela lan egitea, baina, ondo egina. Eta lehen esan duen bezala Kimek, beti kalitatezkoarekin, bai honetan eta bai partaidetza prozesuetan, eta hola, berdin da gutxi egin, baina ez dakit kalitatezkoak, eta ez montatzea batean, ez dakit zenbat partaidetza prozesuak eta konsultak, eta hola, eta azkenean ez du merezi izango. Eta hirugarrena, engranaje horretan, eta hau normalean asko, erabiltzen dugu udaletan, deliberazio dimentsioa. Hemen, importantea dira, argudioak eta iritziak trukatzea. Hor dago, koska, elkarrizketa eta hitza. Komunitatearen aniztasuna hartzen du. Prozesu honetan oso importantea da hori, aniztasuna. Lehen, ez dakit, Begoñak komentatu du. Si al final siempre nos vienen los mismos, nik uste dut ja, partaidetzan politikan
oso importantea da ziurtatzea ikuspuntu ezberdinak edukitzea. Eta kasu batzutan bere bila joan behar dugu, ezta? Baina oso importantea da kalitatea mantentzeko. Eztabaidaren sedeak eduki politikoa izan behar du beti, no? Kolektiboa, komunitarioa. Eta gero oso importantea da. Jarduera publikoetan eragiteko ekarpenak egitea da helburua. Helburua, lehen kimek ere komentatu du, no es para que, partaidetza prozesu batean, no es para que salga lo que se diga de ahí. Gero esan dut, ez da vinculantea. Eta gainera eske ezin da izan. Ez da vinculantea, oza, pertsona batzuk ezin dute. Erabaki bat, bai ala ez, ateratzea. Baina importantea da eragina. Eta kalitatezko prozesua egitea, eta gero, bueltatzea, ez dakit, izten da, gero devoluzio batekin, eta esanez, azkenean, zer egingo den, edo ez da egingo, edo nola hartzen da prozesu horren ondorioak kudeaketa publikoan, ez da? Entonces, ez da ondorio adostuen beharrik, ez da bozkatu behar erabakiak hartzeko, o sea, en un proceso participativo no se trata de que empecemos a votar, es, o sea, importantea da, ikuspuntu ezberdinak, konpartitzea, eta ez da negoziazio bat. Eta hori askotan gertatu da. Hemos confundido procesos de participación con procesos de negociación con la ciudadanía, con procesos de votación. ¿Vale? Bueno, orduan, 3 dimensio hauek oso importanteak dira engranaje guztia ondo funtzionatzeko. Gainera, eske deliberazio dimentsioan, testu inguruaren garrantzia ikusten da berehala, ez da? Kasu honetan, zenbat kristonu ikusten dira? Bueno, el gris es el mismo, baina segun eta non ikusten den, ikusten dugu edo más claro edo más oscuro, ez da? Hori oso importantea da, osea, testu ingurua horrezegatik partaidetza eta partaidetza prozesuak eta eztabaida eta ikuspuntu ezberdinak importanteak dira. Kontestuagatik eta ikuspuntuagatik baita ere, ez da? Hemen ikusten da, bueno, pues desde la pandemia, ¿no? En la foto es la misma gente en el mismo momento. Depende de dónde saques la foto, ahí que veis, a la gente muy separada o a la gente muy junta, ¿no? Bueno, la primera foto es la que se utilizó para decir que qué barbaridad, que la gente que lo junta que estaba, ¿no? Cómo podían estar así, etcétera. Bueno, pues ya veis, si lo ves desde otro punto de vista no estaban tan juntos, ¿no? A ver, erabiltzen dut, azpimarratzeko ikuspuntua oso importantea da, eta bakoitzak daukagu gure ikuspuntua arazo batekin. Baina oso importantea da ezagutzea, ez dakit beste pertsona baten ikuspuntua, eta orduan, eztabaida horretan, lortuko dugu hori, ideia berriak eta berrikuntza, lehen komentatu dugun bezala. Deliberazio dimentsioaren arriskuak eta antidotoak, bueno, arriskuak, el corporativismo, la sasia aurkezpena, al final todos sabemos la falsa representación, parece que algunos representan aquí a no sé quién y sabemos que de representación nada, manipulazioa, a veces incluso elkarte batzuekin, el partidismo también, manipulazioa erabiltzeko elkarte batzuk manipulazioa egiteko, eraginkortasunerik eza, itxaropen falsuak, frustrazioa, azken finean egin ditugu izugarrizko partaidetza prozesuak, qué bien nos lo hemos pasado, nos hemos estado encantados todos, ¿no? ¿Y qué? ¿Consecuencias? Ninguna. Porque encima, como en la administración somos de... puede ir el procedimiento administrativo por un lado y el proceso participativo por otro y no se conectan nunca, pues, o sea, es du zentzurik, ezta? Horiek dira arriskuak. Eta frustrazioa
oso, ez dakit, oso peligrosa da, gero aurrera jarraitzeko, ez da. Gero antidotoak, eragileen aniztasuna, argumentarioak, emaitzen publizitatea eta gardentasuna, eta lehen komentatu dugu, kalitatezko prozesuak. Oso importantea dira zaintzeko kalitatezko prozesua. Eta administrazio prozeduretan, eta hau, nik beti azpimarratzen dut. Eta administrazio prozeduretan sartu eragina edukitzeko. Partaidetza prozesuak sartu behar ditugu gure prozedurak. Udaletxetan eta administrazio publikoetan, es que somos de procedimiento. Pues metamos en el procedimiento la participación. Bestela, nola lortuko dugun partaidetza kudeaketa publikoan eragina edukitzea. Orduan, beste ideia bat, sistema demokratikoan, politikan parte hartzeko eragileak nortzuk dira? Pues alde batetik ekintza instituzionala, baina, beste aldetik herritarren ekimenak. Ez dugu behar pentsatu bakarrik ekintza instituzionala. Partaidetzan oso importantea dira baitare herritarren ekimena. Eta erraztu behar dugu herritarren ekimenea agertzeko eta entzuteko eta hartzeko. Azken finean, ekintza instituzionala zein dira bere eginkizunak edo parte hartzea sustatzea, oztopoak kentzea eta parte hartzea erraztea. Oso importantea da. Hori, ekintza instituzionalaren partetik. Eta helburu horietarako oso garrantzitsua da administrazio antolamendua, organizazioa. Lehen esan dut partaidetza barruan hasten da. Udal langileen harreman kultura. Hori bultzatu behar dugu. Bestela oso zaila izango da hori barruan partaidetza lantzea. Komunikazio politika argiak eta errazak eta barne koordinazioa. Zeharkakotasuna eta lankidetza. Balioak eta etiko publikoa, hau lotzen da Begoñarekin, eta kontuak ematea eta kostuen kontabilitatea. Eta bukatzeko, eta nola praktikara pasatu? Ideia guzti hauekin, nik uste dut montatu behar dugula ni biologia aldetik, baina azken finean da ekosistema de participación, partaidetza ekosistema montatu behar dugu. Eta zer da hori? Oso erreza da. Azken finean nik, eta bilan ere esperientzatik dator, nik uste dut beti badaude ekintza hildoak, 5 ekintza hildo argi garatzeko. Eta hemen laburtzen da orain arte esandakoa, ezta? Alde batetik, herritarren hildo bat, herritarren ekimena. Osea, herritarren ekimena lortzeko, hartzeko, nola parte hartzaren aktibazioa gobernuaren borondatearen mende soilik egonez dadin, aukera gehiago eta baliabide gehiago. Ez decir, ekintza batzuk finkatu behar ditugu herritarren ekimena jasotzeko. Gero, eztabaida publikorako bideak. Hemen dago dimensio deliberatiboa, ezta? Eragileen eta gaien aniztasuna sustatzea, aniztasuna hitza oso importantea da, eta herritarren eztabaidak erraztea partaidetza, prozesuetan, organoetan, edo kanaletan, udal erabakietan eraginak dutena. Eta hemen, apunte bat, oso importantea da ezberdintzea organoak, prozesuak eta kanal puntualak. Organoak estableak normalean dira, askotan tematikoki, edo ez dakit, edo auzoka. Prozesuak, prozesu da, segmento bat, hasten da eta bukatzen da, bolada batean, eta ondo
diseinatu behar dugu, eta kanal puntualak da, momentu honetan, ez dakit egiten dugu, herritarren asamblea bat, eztabaida puntuala bat, gai batekin, baina hasten eta bukatzen da, ezta? Gero, zuzeneko demokrazia, beste hildo bat, zer egingo dugu zuzeneko demokrazia, ze motatako herritarrek zuzenean erabakitzeko bideak izateko apustu sendoa, gai jakin baterako batzuetarako, kontsultak, erreferendum sustatuz, gai batekin, agian legislatura batean, eta hori ondo egiten baldin badugu, eta kalitatezkoa egiten baldin badugu. Komunitate indartzea oso importantea da, azken finean, bai Kimek eta bai Begoñak komentatu dute, partaidetzan importantea da komunitatea indartzea, kalitatezko partaidetza edukitzeko, y para que no nos participen siempre los mismos, que en general, ekintza komunitarioa sendotze demokratikorako estrategia, orduan, estrategia izan behar dugu, ekintza komunitarioa indartzeko, errasteko, azken finean hor daude, baina guk askotan, errastu behar dugu zer egiten ari den, ezta? Eta gero, bosgarrena, eta niretzat hau oso importantea da, kultura parte hartzailea bultzatzea. Eta hau da, politiko, teknikari eta herritarrei begira. Formazioa, lantaldeak, berrikuntza lantzea, orain egiten ari garen adibidez, ezta? Osa, nik uste dut, eskolak irekia, gainera Euskadin badakizu, Gasteizen badugu baita ere, eskola irekia, eta beste udal batzuetan, poliki-poliki hasten dira egiten, niretzat funtsezkoa da. Ikasi prozesu batean eta komunitario batean ikasi behar dugu gure artean entzun, eztabaidatu, ikuspuntu ezberdina, gainera gizarte honetan individualismoaren kontra, hau da, antidoto beharrezkoa, eta nik uste dut gainera administrazioaren eginkizun importantea dela, momentu honetan. Horrezegatik jarri dut baita ere hildo hori, ezta? Eta, honekin montatuko dugu gure ekosistema, prozesos, órganos, referendum, canales, actores, hor, azken finean, hoja de ruta de legislatura, gainera importantea da parte hartzeko beste agente batzuekin, baina montatuko dugu plan bat hildo hauekin kontutan hartzen, ezta? Ja, me paso de... Eta, labur bilduz, ideiak, partaidetza eskubidea eta bete beharra, baina beharra ere bada, 3 maila daude, sistema demokratikoaren 3 dimentsioak, ordezkagarria, zuzeneko eta deliberatiboa, eragileak ekintza instituzionala eta herritarren ekimena, biak, eta konzeptu teoriko hauek garatzeko montatu behar dugu gure ekosistema eta 5 ekintza hildu oinarrituta. Hori da mesua. Eta hau askotan entzun duzue, hau, baina nik jarri dut gure partaidetza taldean urte pilo bat izan dugu hor bulegoan, eta naiz eta, la hemos oído muchas veces esta frase y a veces tanto que la oímos ni nos preocupamos en lo que dice, ¿no? Pero yo creo que los que nos dedicamos a la participación es muy importante que tengamos esto claro. Bakarrik ibiltzen bazara, azkarrago joango zara, agian bai. Lagunduta bazalbitza, urrunago iritsiko zara. ¿Vale? Bueno.